Vitoria-Gasteiz hobetuzek 10 urte bete ditu Vitoria-Gasteizko herritarrei ahotsa ematen. Hamarkada honetan 50 proiektu baino gehiago jarri dira martxan. Haietako bat Goikolarra eta Olarizuren arteko lotura hobetzea izan da. Oinezkoentzat eta txirrindularientzat ibilbide seguruagoa bilakatu da. Bidegorri berri batez hornitua dago, trafikoa baretzeko oinezkoentzako pasabide jasoak ditu eta argiztapen berria, auzoak lotzen ditu proiektuak, eraztun berdera hurbiltzen gaitu eta mugikortasun jasangarria sustatzen du. Horri esker, erosoago egin dezakegu eguneroko garraioa oinez eta bizikletaz. Gainera, bide segurtasuna hobetzeaz gain, bizikidetza ere indartzen du. Oinezkoek, txirrindulariek eta automobil gidariek espazio komun ordenatuagoa dute, argiztapen egokia duena eta pasabide agerikoagoa. Horrek konfiantza ematen du ibilbide hori eguneko edozein ordutan erabiltzeko. Hurrengo proiektuetan parte hartu nahi alduzu? Parte hartu, Vitoria-Gasteiz hobetuz. 10 urte biharko Vitoria-Gasteiz amesten eta eraikitzen.